Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Atal honetan, Gazteluko familia baten hilketaz eta ondotik egindako exhumazioez mintzatuko gara. Gerra hasieran, Gazteluko emakume bat eta beren seme-alabak erail zituzten eta beren gorpuak leze batera bota zituzten. Zurrumurruak egiaztatuak izan dira azken urteetan beren gorpuak aurkitu dituztelako. Dona Maria Gaztelu Bidasoako zonaldean kokatzen den udalerri txiki bat da. Dona Maria Nafarro garaiko ipar mendebaldean kokatu dago, Malerreka baiaran. Itsasoarekiko 160 bat metrotara dago kokatua. Eta gure herri mugakideak iparraldetik Doneztebe eta Bertizarana dugu. Ekialdetik Bertizarana ere eta Baztan. Ekialdetik Oizerria eta hegoaldetik Ultzama. Biztanleria gutxi behiti orain izanen gara 400 eta 320 bat biztanle. Eta nik erran nuke pisu gehien duen lan jarduera nekazaritza eta abeltzantza dela. Dona Maria Gaztelu badela municipioaren izena eta hala omen da 1840 hamarkada ez geroztik hala omen. Orduz geroztik gutxi gora bera ibilbide elkarrekin egin dugu. Orduan 1930 hamarkadan gizartea noski askoz herrikoiagoa zen, nekazaritza eta abeltzantza pisu handiagoa zuten bertako ekonomian. Eta nik erranen nuke gaur egun mantentzen dela pisu hori, nahiz eta aldaketak ere beste arloetan nabarmenak diren. Adibidez, orduko hartan bertako biztanleria oroar bazen euskal hiztuna, erdaraz etzekina, eta aldiz gaur egun gehiengoa bilinguea bada, ez? Gainera orduko hartan nekez bazien dozena bat pertsona idazten eta irakurtzen zekitenak, aldiz gaur egun nik erran nuke 25 urtetik berako gazte guztiak D ereduan ikaste dutela. Orduan badakite idazten eta irakurtzen, ez bakarrik gazteleran, orduko hartan bezala, baizik eta euskaraz ere. Orduan alde horretatik aldaketak eman izan dira, ez? Ni pentsatzen dut horrek ekarri dituela ere beste aldaketa sozial batzuk. Orduko hartan emakumearen presentzia bizitza publikoan pentsatzen dut hutsaren hurrengoa zela. Aldiz gaur egun eta bigarren legislaturan jarraian emakume bat bada herriko alkatea. Orduko hartan pentsatzen dut ez zutela ere imaginatzen ahal. Eta aldaketa nik uste dut kontzientzia hartze horrek niretako bada anekdota txiki bat. 1936ko estatu kolpearen aitzinean egon ziren hauteskundetan Frente Popularrak, ezkerreko alderdi guztien batura horrek, Gaztelun
ez zuen bozka bakar bat ere izan, eta Espainian hauteskundeak irabazi. Aldiz gaur egun, aurreko hauteskunde orokorretan, ezker abertzalea izan da bozkatuena. Orduan, aldaketak eman izan dira, eta beste arlo batzuetan, bai industria egintzan eta lanbideetan, aldaketa horiek ez diren izan horren nabarmenak. Familia hori Malerrekako familia normal bat zen, umila. Bera gizona Pedro Zagarria zen ohizkoa, Dona Mariakoa Juana Josefa, 1919an ezkondu ziren, eta bera zen ikatza egiten zuen mendian, eta Juana Josefa gaixoa 8 ume izan zituen. 38 urtekin bazituen 8 ume, bata hil zen, bestea handia zen mendian zegoen aitarekin ikatza egiten, eta beste 7 bizi ziren alokatuak Gazteluko etxe batean, Arretxea etxea. Eta hori zen, oso familia printzipioz normala, naiz eta susmopean egon, zeren pizka bat familia arraroa zen. Arraroa, ez zen beste guztiak bezala, gero kontatuko duen moduan. Amorrua, ez dakit, gerra baino lehen ze amorrua zegonik. Ni badakit, gerra hasi bezain pronto, herri guztietan jarri zen paretetan molaren bandoa, esanez, indeseable guztia bota behar zutela herri guztietatik eta bar. Hori berehala interpretatu zen leku guztietan, indeseable zeinek ziren Nafarroan, eskerrekoak, errepublikanoak, errepublikaren alde borrokatu zutenak, lurraren alde grebak egin zutenak, eta hori molaren bandoa izan zen halako kanpai hotz bat, errepublika egin zuen gauza guztiak desegiteko. Zer gertatzen da Dona Maria eta Gaztelun? 36ko hauteskundetan mundu guztia botatu zuen eskuina, ez zen boto bat ere eskerrari. Orduan, zergatik sartu ziren familia horrekin? Bueno, lehen esan bezala, familia pizka bat arraroa zelako. Ezen familia oso elizazalea, esaten zuten emakumea oso ederra zela, hor badago lizunkeria edo lujuriaren parte bat. Gero, leporatu zioten lapurketak egiten zutela, lapurketa txikiak, baratzetan eta zera, baina hori gerra hasiera normala zen. Pentsa dezagun nola eskapatzen zen jendea Iruña aldetik eta Ultzamatik handi pasatu behar izan ziren. Normala zen oilo bat falta egitea edo zenbait zagarrak edo gauza horiek leporatzen zuten familia horri. Inbidiak esaten zuten, badago zenbait testigantza esaten dutela, ziren zenbait emakumeak inbidia esaten zen, oso emakume ederra zela, eta, pilatu ziren zenbait gauzak, eta indeseable hitza hori barnean nolabait kokatu zuten familia hori. Eta horregatik ulertzen da, ez esplikatu, baina ulertzen da, indeseable, ez ziren leku batean, indeseable ziren bakarrak ikusi zuten familia honetan.
Erailak izan ondoren, Sagardiagoñi familiako emakumea eta seme-alaben gorpuak leze batera bota zituzten. Orduan zabaldu zen herrian lapurketak, familia horrek egiten zutena. Pentsa dezagun emakume hori bakarrik zegoen bere senarra mendian zegolako, ikatza egiten. Eta orduan bildu zen herriko etxean bildu ziren auzoak eta erabaki zuten etxetik botatzea. Hori bakarrik, omen baziren bi familia edo bi etxeko jaunak kontra zirela, baina erabakia izan zen hori erabaki zen abuztuaren 14an edo. Orduan emakumea eskatu zuen laguntza bere senarrari, egin zegolan lanean, eta bera 15 edo 16 joan zen herrira. Zer gertatu zen, herrira ailegatzerakoan, geldiarazi zuten, orduan baziren herri guztietan goardiak eta detenitu egin zuten eta eraman zuten Guardia Zibilenen gana. Guardia Zibila zena Gregorio Zubizarreta sartu zuen kartzelan eta egon zen 6 egun kartzelan, preso. Eta gero libre utzi zuten. Eta esan zuten ez bueltatzeko herrian. Tarte horretan, familia guztia hartu zuten eta bota egin zuten. Gizona alde egin zuen, hala eta guztiz ere, bidali zuen dirua beste herriko batekin bidali zuen dirua familiari laguntzeko. Horregatik esaten du nire liburuan, gezurra dela gizona esena arduratu familita, zeren deitu zuenean joan zen eta gero dirua eman zuen, baina dirua eraman zuena, esan zuen ja ez zegoela familia, desagerturik ez zegoela, eta bueltatu zion dirua. Orduan, hildakigu zergatik, senarra, ja naiz eta heldua zen, gerrara joan zen. Nire ustez, bortxatuta. Garai hartan, jende asko zegoen bitartean. Eta gero, familia 16 ingurua, abuztuaren 16an alde egin behar izan zuen, eta 30ean desagertu egin zen. Bueno, badira hor bi delitu. Bata da, erabakitzea familia hori botatzea. Hori da, garbi ikusten da, 6 aurrekin, eta gainera Juana Josefa ama haurdun zegoen, 7 hilabeteko haurdunaldia bazuen. Eta orduan, hori erabakitzea oso gogorra da, baina hori ez da hileta bat. Berezi behar dugu bi gauzak. Bota egin zuten, indeseable zirelakoan, eta gero hor badago beste gaiztokeri bat, eta da aitari ez ustea bere familia igual batzuk ja pentsatu zuten, baina hori ezin da leporatu herri osoari. Eta gero, ailegatzen da, pasatzen dira 15 egun, eta badago gaua madarikatu bat, eta gaueko guardian zirenak joan ziren eta herriko beste batzuekin eta tiroka eta zera erregin zuten gorderik ziren txabola. Txabola zegoen herritik kilometro batera, eta erregin zuten dana, zapuztu zuten gauza guztiak, hartu zuten familia, eraman zuten mendiko leize batera, zulo batera, zulo handi deitzen zen edo legarrea, eta han bota egin zuten. Zeinek ziren, badakigu, eta nire liburuan agertzen da, zeinek izan ziren
gau hartan guardian zirenak, eta gero epaitutak izan zirenak, eta nik uste dut horiek direla, bueno, errudunak, baina ez errudun importantenak. Zeren gero, egon zen epaiketa luze bat, eta horrek usten da ze papera jokatu zuen apesa, Don Justo Aristia, Guardia Zibileko kapitaina, komandantea, Gregorio Zubizarreta, eta baita era herriko kasike, garai hartan Miguel Taberna. Zan nahi dut, batzutan kulpa botatzen dugu, hori, zugulora botatzen dutenei, baina beti ikusi behar dugu zeinek dira benetako arduradunak. Nolabait hori bultzatzen dutenak atzetik eta gero estaltzen dutenak estali zuten moduan. Sagardía Goñi, bueno, más en concreto del asesinato de Juana Josefa Goñi y de sus 6 hijos, bueno, es una cuestión oscura que yo bueno, en mi libro Muertes Oscuras, pues he intentado dilucidar en la medida de lo posible. Aquí, bueno, pues hay muchas cuestiones sobre las que no se ha puesto el acento y en las que a mí me gustaría incidir. A ver, en primer lugar, bueno, pues hay un hecho. Hay un hecho, Juana Josefa Goñi la expulsan del pueblo pues hacia el 15 de agosto. Y se tiene que asentar fuera del pueblo, pues en un casco del monte y tal y cual, de donde finalmente queman una choza y la asesinan y luego les echan a la sima. Ese hecho de la expulsión tiene que ver con las otras expulsiones que hubo en la zona en aquel mes. Por ejemplo, en Vera, en virtud de una orden que venía de Pamplona, expulsaron a todos los familiares de los republicanos y de los carabineros que habían ido, que se habían ido del pueblo, que habían ido de Viena a frente o que se habían ido a Francia, les amenazaron que si no volvían expulsaban a sus familias. Y lo mismo pasó en Elizondo. En Elizondo hay una referencia de un mando de la Guardia Civil que allí operó la misma orden de expulsión de los familiares de los izquierdistas que venía de Pamplona. Bueno, por ejemplo, en el caso de Chalar, hacia el 10 de agosto se expulsó también a una mujer con sus hijos, que era la mujer de un republicano que había huido a Francia, de Ángel Sarobe. La mujer se llamaba Adela Echeverría. Y se tuvo que ir con sus hijos, estuvo expulsada a Francia, si bien luego, hacia el año y medio así siguiente, volvió. Luego también posteriormente hubo todavía más casos de expulsión. Expulsaron, por ejemplo, a toda una familia Imaz que habían estado involucrados en redes de evasión. Mi propia tía Mariluz Miquelarena, en diciembre del año 38, escribió tanto al gobernador civil como al gobernador militar diciendo que le estaban amenazando con expulsar del pueblo, etcétera, etcétera. Por lo tanto, lo de la expulsión del pueblo a familiares de izquierdistas es algo que por aquellas fechas está documentado y corroborado. Segundo punto, no hay que olvidar tampoco otro segundo elemento. El cuñado de Juana Josefa era Ramón Zozaya, que era uno de los 2 concejales socialistas que había en el Ayuntamiento de Sant Esteban. Y junto con Ramón Zozaya, otras 6 personas estuvieran detenidas en la cárcel
municipal de Sant Esteban, entre ellos todos republicanos y socialistas, desde el 23 de julio del 36 hasta enero o febrero del 37. Por lo tanto, un familiar directo de Juana Josefa, ligado directamente al UGT, estuvo detenido durante 7 meses allí. En tercer lugar, otra cuestión importante. A lo largo del sumario, que es un sumario amañado, en el que todos mienten, de lo que se dice del marido de Juana Josefa, de Pedro Sagardía, se repite una y otra vez que era espía. ¿Y cómo entender eso que era espía? Pues a mi modo de ver, y esto lo documento también en mi libro Muerte de los Curas, que participaba en las redes de evasión que desde el minuto 1 estuvieron funcionando. En la zona. Redes de evasión que estaban ligadas con las redes de contrabandistas de siempre. De hecho, por ejemplo, es muy curioso que la única persona que no participó de Gaztelu en la expulsión de Juana Josefa fue Fernando Inda, que era tío carnal de mi padre, y por el que mi padre se llamó Fernando, y a mí también luego me llegó el nombre de Fernando, que era también un contrabandista importante, que trabajaba para el contrabandista más importante que había en la zona, que era Agustín Arrieta de Sant Esteban, de Yancy. Y luego también otra cuestión importante es que las personas que mueven el asunto para que se inicie el sumario es gente relacionada con el núcleo republicano de Sant Esteban, de Sant Esteban y de Legasa. La persona que denuncia era un tal Tomás Alcaín, una persona que tenía entonces 80 años y que en el año 32 le habían hecho un homenaje como ejemplo de un republicano valiente que vivía en Legasa. Bueno, pues esta persona al año siguiente, en agosto del 37, fue el que denunciará la desaparición de la familia y que les habían arrojado una sima. Y luego también apoyarán esa denuncia otras personas ligadas al núcleo republicano que había en Sant Esteban. Por lo tanto, ligado con todo eso, yo creo que es bastante razonable pensar que en último término la expulsión de Juana Josefa fue ocasionada por motivaciones político-ideológicas, por esa acusación de que el marido era espía, de que trabajaría en redes de evasión y de que tenía a su cuñado en la UGT de la zona. Y así. Y seguramente el asesinato habría sido precedido de un episodio de violencia sexual, porque Juana Josefa, según todos los testimonios, era una persona de mucho atractivo físico, y para tapar todo habrían finalmente asesinado también a los hijos. De cualquier forma, ceñirse únicamente a lo que dice el sumario es muy confuso, porque el sumario está completamente amañado y en ningún momento se apretó las clavijas a los que se interrogaba. Sagardia familiaren historia benetan ezaguna zen, kontaera gutxienez entzuna, Jimeno Jurioren garaian ja atera zen, liburuetan agertu egin zen, eta baina hor gelditu egin zen pizka bat ahaztuta, ez? Duela 5 urte, Nafarroako fusilatuen elkarteak hartu zuen berriro gaia, eta proposatu zion hor Satorrak izeneko talde espeleologoen taldeari zima horretan lezean sartzea, eta sartu zirenean aurkitu egin zuten hor pentsatu, espero ez zuten beste pertsona bat aurkitu zutela, ez, gazte bat
bazero zegoela hor, Indar izeneko gazte bat urte batzuk aurretik hildakoa. Orduan, azkenean Arantzadik gorpu hori atera zuen, eta horren ondoren berriro Satorra taldeak egin zuen kriston lana, hor zegoen zakar kilo eta kilo tonak, harri eta botatako tresnak eta bar, atera behar izan zuten zimatik, ezurrak aurkitu arte. Ezurrak aurkitu zirenean, orduan talde teknikoa sartu ziren, Arantzadi teknikoa, forenseak eta antropologa eta beste lana egitera. Baina ideia hor elkarte batetik sortu egin zen, eta gero Nafarroako gobernu berria izan genuenean, aldaketa gobernua deitu egin zitzaion hori sartu zenean, beraiek hartu zuten ja ardura hortik aurrera. Bueno, kasu honetan leze bat izan da, pizka bat zailagoa da lan egitea. Hor, komazulo hori, hor pago baten ondoan dago, orduan ja sartu alizateko, polea sistema sartu behar dira, atera eta sartu eta atera alizateko, orduan plataforma bat eratu behar izan zen hor ondoan, eta bueno, lan luzeak izan ziren, baina poliki joan ziren agertzen seme-alaben ezurrak hasiera batean, poliki eta nik uste dut azkena izan zela, kasu honetan Juana Josefa Goñiren ezurrak agertu zirela. Gero, ez dakit, jaso egin ziren guztiak eta eraman egin ziren Gaztelu herriko hilerrira eta bertan lurperatu egin zuten. Exhumazioen ondoren, oroigarri bat jarri zuten leze sarreran. Horretaz gain, hilerrian gorpuak lurperatu zituzten omenaldi batean. Bai, ja ezurrak atera zirenean, exhumazioa bukatu egin zenean, beste egun batean, ezurrak analizatu egiten baitira lehenago, laborategian, hori bukatu, eta gero Gaztelu herrian egin zen olako omenaldi bat, herriak parte hartuz noski, eta baita Nafarroako gobernuak bideratutako omenaldi bat. Bertan kutxetan sartu egin ziren hilerrian, gorpu guztiak, eta baita oroitarri bat jarri zen historia hau betirako gordetu egingo duena. Ze balorazioa? Lehenik eta behin aztertu behar dugu nola zen Gaztelu herria 36 urtean. Ze tensioa zegoen, gerra ondoan zegoen Gipuzkoa aldean. Gazte guztiak eraman zuten gerrara. Han Errepublika osoan ezen izan jale horik, ez manifestazio horik, ez lurrak okupatu, eta zera. Eta aldi berean sekulako presioa bazuten Elizaren aldetik eta zera garbitu behar dugu eta zera. Orduan, lehen aipatu dugun bezala, hor badago, familia bat arraroa da, eta da, familia bat bere, amagandik zetorren arrarotasun hori, zeren Andresa, Maria Josefaren ama, sekulan ezen joaten Elizara, eta omen, herriko parrokoa dirua eskaintzen zion mesetara joateko. Bera esaten zuen, sinisten zuela aurreko jangoinko, euskaldunen jangoinken gan sinisten zuen,
Eta gero beti zegoen, bueno, animaliekin, belarrakin, gero, edo, bueno, beste lekutan sorginkeria deitzen dena. Hori ja, Juana Josefaren ama, bere arreba berdin zen, oso emakume bitxia, beti zegoen belarrakin saltzen, Elizatik urrun. Gero, beste pasaje bat oso interesantea gertatu zen, zeren bazuten aizpa bat, 18 urtekoa, eta tximista batez hil zen, Dona Maria eta Don Estebeko bidean. Zu pentsatu behar dugu, garai hartan, hango mentalitatearekin, nola ikusten zuten, halako familia batean, Elizara ez doan familia baten, nola zeruko zigor bat ailegatzen da tximista baten forman, eta 18 urteko neska bat hiltzen da, zeren gau, esaten du, hori normala da, baina ni urte asko ditut eta sekulan ez dut ikusi inor horrela hiltzen. Zan nahi dut, nolabait, alde horretatik ere familia hori markatuta zegoen, eta, karo, horregatiko ulertzen da, apesak zuen gorrotoa, biztan da, apesen deklarazioan, Don Justo, ezen bat ere justo izan, oso gaiztoa izan zen, gorrotoarekin mintzatzen da familia osoak. Eta zer esaten zuten berari buruz, puta bazela, gero batzuk esaten zuten geroago andaluza polit bazela eta hijituak ere, eta nolabait jendea marginatu egin zuen familia hori. Baina momentuan leporatu zuten bakarrik 4 pavos lapurketak egin. Nire balorazioa zen izan den, izan zen elemento asko nahasiak. Baita ere agertu zen emakume bat oso interesa zuena etxea berreskuratu zuen moduan. Lujuria edo lizunkeria, lapurketa txikiak, sorginkeria, enbidiak, hor, 7 pekatu kapitalak hor bildu ziren, eta gero falta ziren momentuko tensioa, bandoren presioa, molaren bandoren presioa, alkohola, ez dakiz, dana nahazia eta gauza bukatu zen moduan. Horrek ez duzen nahi, zentzu politikorik ez duela hilketa horiek. Gu beti esan dugu, hilketa politikoak izan zeren altzamentu izan ez balitz, Juana Josefa eta bere gurasoak biziko izango ziren. Baina horregatik esaten dugu. Baina ezen politikoak beste lekutan izan ziren bezala, herriberan edo hemen Tafallan bertan. Baziren arrazoi benetan politikoak. Han ziren politiko arrazoiak, baina kontestu politiko batean. Baina benetan ezin dugu konparatu beste herriko hilketekin. Kasu honetan ni badaukat olako, ez dakit, sentimendu ezberdinak, ez? Alde batetik postu egiten zara, ez? Egin denaren azken lan horrekin, esumazioarekin eta bar. Baina beste aldetik ikusten duzu hau olako hainbeste astakeriren eredu, ez? Nola zen posible olako gauzak gertatzea. Kasu honetan ez dakigu ere, ja olako erailketa politikoa den benetan, edo beste zerbait dago, ez? Ardura sozial bat, ez? Nola herri oso batek egin dezake, hori, egin zuena, herritik baztertu eta gero hil leze batera bota, eta horre sortzen dizu olako kriston mina ere. Eta gaur egun ere, exhumazioa egin ondoren,
oroitarria jarri eta gero, nire geratzen zain beste sensazio arraro bat, ez? Hau errepikatzeko gai izango ginateke, eta beste aldetik, benetan herri honetan, herriak zeukan ardura, atera dute ardura hori? Barrutik kendu egin dute, edo betirako ustela geratu egin da hor herrian. Zalantza horretan geratu naiz ni. Bueno, hay que decir que tal y como se llevó la investigación, todo encaminaba a que nadie se atreviera a decir nada. ¿Por qué? Porque lo que se investigó no fue en rigor el asesinato, sino que porque para investigar un asesinato tiene que haber un cuerpo, tienen que haber unos cadáveres. Lo que se investigó fue la expulsión. Y en la expulsión sí que tomó parte la mayor parte del pueblo. Ahora bien, yo estoy convencido que espoleados por gente de fuera, por todos los elementos esos que he apuntado antes, que hacían de la familia Sagardía Goñi elementos posicionados en la izquierda. Lo de las acusaciones de que el marido era espía, seguramente por su participación en las redes de evasión, lo del cuñado ujetista y tal y cual. Seguramente habría habido gente espoleada por la gente del entorno, porque no hay que olvidar que en Sant Esteban había un núcleo requete muy importante, formado por los Tolaza, los Eraso, los Albistur, y en la zona también había otras personas también muy importantes, requetés también como por ejemplo los hermanos Tena, o como Joaquín López y su hijo Marino López Echenique en Narvarte. Seguramente gente del pueblo habría sido espoleada para expulsar a Juana Josefa y tal y cual. Entonces la investigación se ciñó solamente a la expulsión, y ahí investigó a todos aquellos que habían tomado parte en la expulsión, que fueron la mayor parte, menos una o dos personas, entre ellas, como digo, el tío de mi padre, que era un contrabandista importante, Fernando Inda de Irigoyen, que era hermano de mi abuela. Todos los demás tomaron parte en el asunto. Y claro, les obligaron a permanecer en el silencio si no querían, si querían haberse librado de la cárcel, toda vez que encima no les interrogaron como se debía. El sumario ese es un sumario en el que en ningún momento hubo un empeño por saber la verdad. Por ejemplo, algunos suicidios que hubo directísimamente relacionados, porque uno de los suicidados se suicidó en Zumbilla y había participado directamente en el asesinato, y lo contó a una mujer de Zumbilla que luego se relacionó con el hijo superviviente de la familia. Tampoco se indagó en absoluto el asunto. Ese sumario, esa investigación, al final de la misma, cuando parece encaminarse a investigar la responsabilidad concreta de algunas personas sobre el asesinato y a buscar en esa cima, finalmente la investigación se disuelve. Pero estuvo durante 9 años la investigación, pero hasta el 43 se ciñó únicamente en el hecho de la expulsión. Cuando al final empiezan a mirar acerca de los autores directos del asesinato, la cosa se disuelve como un azucarillo. Y en ningún momento se tomó declaración
aparte de los vecinos de Gaztelu, a los vecinos de Dona María, ni a los vecinos a los que había que haber tomado declaración, que eran los de ese núcleo que tenía el poder local de Sant Esteban, que eran todos requetés. Nunca, por ejemplo, se hace por ejemplo mención de que durante 7 meses estuvieron 7 personas encarceladas en la cárcel de Sant Esteban, una de ellas el propio cuñado de Juana Josefa. Sagardia general ospetsua, hildakoen senidea, erailketak argitzen saiatu zen. Sagardia generala zen matxinatuen artean ikono bat, 56 urte zituen gerra piztu zenean, eta bataioi bat burutu zuen, bera konpainia bat zuzendu zuen Gipuzkoako frontean, Donostira iritsi izan konpainia hain zuzen ere, Donostiarrekin falangista batzuk ere beste konpainia bat osatu, eta Madrilgo frontera eraman zituenak, gazte horiek bere aginduz. Bera Zaragozan jaiotakoa zan, baina familia Gazteluko Malarrekakoa. Beraz, odolean edo gurasoetan edo Aiton Amonen jatorriaz Nafarra Gaztelukoa. Bueno, Sagardia zauriak, dominak eta denetarik beti abanguardian egon zalako eta izan zen estatu kolpearen lehenetariko bat, molaren konfiantza osokoa. Nik esango nuke karlista baino gehiago falangistatik gertuago zegoela karlistetatik baino, eta ospea handia matxinatuen artean lortu zuen Gipuzkoako frontean, eta gero osatu zuelako, bere izenarekin osatu zuelako brigada edo konpainia handia. Eta horregatik bera eskatuta gainera Madrileko setioan bere brigada parte handia hartu zuen, naiz eta setio horretan jakina denez, Madrid eroriko zan matxinatuen esku 3. baina lehenengoan naiz eta porrota izan, baina berak zuzendu zuen Madrilgo setioa. Sagardia generala eta Gaztelu herriko Sagardia Goñi, edo Goñi Sagardiaren familiaren harremanak azken urtetan asko zabaldu dira, harreman zuzena zutelako, hain zuzen ere harreman familiarra, eta Sagardiari esker garaian ikerketa bat egin zan. Ikerketa eta gero familia ama eta 6 seme alabak bota zituzten zulora, garaian ere, azken urtetan egin den ikerketaren arabera altxatu egin dira gorpuak, baina garaian ere ikerketa egin zan. Ikerketa egin zan, Sagardiak eskatu zuelako. Hala ere, naiz eta Sagardia garrantzia handia izan, ospea handia izan, baina Sagardiak ez zuen ezer lortu. Beraz, sistema frankista bera, baina indartsuagoa zan, ez? Osea, gai zala, sistema, isiltzeko Sagardia bezalako norbait, ez? Eta garaian Sagardia Goñiren familiaren hilketaren ikerketa bertan bera sortatu zen. Aurretik galdera bat egin behar dugu gure buruari. Nola da posible Nafarroan garai hartan sumario bat irikitzea eta izatea, nik uste dut, egin zen sumario bakarrentzarikoa edo kasi bakarra. Garai hartan desagertu ziren Nafarroan 3.000 pertsonak. Eta
baziren minimo, minoria bat, sumarioak egin zuten, zeren militarrak hartu zuten bere gain, eta nolabait epaiketa militarra egin zioten, baina gero beste guztiak, 3.000 desagertuen artean ez da sumario bat ere ireki. Zergatik ireki zen, hor, gaztelu galdutako herri txiki batean, familia pobre batekin, zergatik irekitzen da, sumario bat 10 urte irikita dagoena. 3 aldiz hitz egin zuten, 3 aldiz berregin, eta gero, hil zen aita, nolabait hasi zena eta jarraitzen du beste 5 urte sumarioa indarrean nor pagatzen zuen abokatuak, eta gainaka zen gauza lotsagarri bat. Pentsatu behar dugu, Espainia triunfante hartan oso itxusea ikusten zen hori familia bat, horrelako familia bat desagertzea. Gainera, familia, herri batean mundu guztiak eskuinari botatu egin zutena. Orduan, zerbait izan behar zen atzean, eta zer da han zonalde horretan beti esan dutena, zutena, halako ahaidetasuna, parenteskoa, bazegola, General Sagardia eta familia horrekin. General Sagardia garai harta zen militarrik importantenetariko bat. Halako lotura bat bazuen familia horrekin, hori testigantza askok esan dute, eta bakarrik horrelako mail horietako militar batek garai hartan bazuen kapazitatea epaiketa hori mantentzeko, herriko jendea atxilotzeko, berriro kausak irikitzeko. Hor badago erlazio arraru bat, eta hori da esplikatzen duena sumario hori 10 urtez irikita egotea. Bueno, ikertu zen, 10 urte esan bezala irekita egon zen hori. Baina egia da ikerketa oso azalezkoa izan zen. Zupentsa Guardia Zibilak Gregorio Zubizarretak egin zuen galdezketak eta oso arinak ziren eta deklarazio guztiak izan ziren familiaren kontra. Guardia Zibilena, APS-ena, alkatena, hala eta guztiz ere, harritzekoa da, nola iraundu zuen hainbeste denbora, prozeso hori, deitzen zen Kausa 167, 167 sumarioa izan zen, hainbeste urte irikita. Hori da harritzekoa. Eta hori bakarrik esplikatu daiteke atzean sekulako indar bat bazegoen hor bultzatzen. Oso esperientzia polita pasatu dugu liburu honekin. Publikatu genuen liburua 2014an, eta karo, garai hartan gu ez genekien han ziren edo ez. Liburuan, lehenbiziko edizioan ez da ezer esaten. Eta herri guztian, ni ziur nago, amets egiten zuten, han ezer ezagertzea. Nolabai, sama hori kentzeko gainetik, eta baina 2016an Nafar gobernua sartu zen ekipo bat sartu zen, Satorrak lehenik eta gero Arantzadikoak,
Eta ja, deskubritu zirenean lehenbiziko gorpuzkinak eta ezurrak eta hori ja, oso garbi ikusten zen han bazirela. Hori ja, erabat aldatu zuen historia, ja ezen tabu bat, ja ezen leyenda bat, ja ezen omen bat, baizik, bilakatu zen egi gogorra. Eta oso fuerte izan zen herriarentzat hori onartzea. Baina nolabait, Nafarro osoan gertatu zen moduan, hori izan zen, jendea libratu zen zama horietatik. Zen hori, deskubritu genuen Nafarro osoan, isiltasuna mina eragiten du. Gauza garbitu behar dira, hori da zauriak bezala. Zauria zein da ahaztu, garbitu behar da, zer dagoen, eta orduan hasi ginen omenaldiak egiten, prentzan agertu zen leku guztietan, eta herrikoak buelta eman zuten. Eta ez hori bakarrik, kolaboratu egin zuten. Sekulako esfortzua egin zuten, utzi zuten hilerrian lekua, izan zen auzoak bere panteoiak eskaini zutela, eta ikusi genuenean nola bezarkatu ziren familiakoak, ahaideak, eta bertako jendeak, herriko jendeak, orduan konturatu ginen irabazi genuela, merezi izan zuen, egin genuen esfortzua, eta biztan dago, orain joaten bazira Gazteluko hilerria, beti ikusiko duzu, familia horren hilobia oso polita, oso zaindua, eta dago egon behar zen lekuan, bere herriko hilerrian. Nik uste dut, eta hemen azaldu nahi dut, niretzan sekulako esperientzia izan da Gazteluko jendea ezagutzea, portatu dira dana, sufritu dira asko, eta ni barkamena eskatzen dut nolabait bazterrak nahaztea momentu batean, nik uste dut beharrezkoa zela, baina hori lehenbiziko tragoa irentzi eta gero, nik uste dut oso onuragarria izan da denontzat. Zoriontsu geratu dira familiakoak, nik uste dut ere oso konten geratu dira herrikoa, eta posible izan da historiari bukaera polit bat eman. Aranzadi elkarteak gorpuzkinak berreskuratu ostean, herrian pentsatu zen omenaldi publiko bat egin bat zitzaiela Sagardiagoni familiaren ondorengoei, eta familiarrekoekin adostuta erabaki zen bertako gorpuzkinak Gazteluko kanposantuan lur ematea. Orduan 2017an egin zen omenaldi handi samar bat, non Nafarroko elkarte memorialista guztiak parte hartu zuten, familia guztia bertan izan zen, herritarrak eta inguruko herriko herritarrak ere parte hartu zuten, eta baita ere instituzionalki, bai udala eta bai Nafar gobernuko ordezkariak izan ziren. Orduan, omenaldi horren bitartez nolabait zauria handi batean itxi egin zen, eta orduz geroztik egin diren omenaldiak asko xumeagoak izan dira, mugatu dira abuztuaren 30. egunean, justo familiaren desagerpena egunean, bertak bizi dauden familiarrekin, elkartzen gara sima inguruan, han solasaldi batzuk egiten ditugu, eta kanposantutik beste bisitatxo bat egin ostean, denok elkarrekin bazkari batez amaiera ematen diogu gure urteroko omenaldi horri.
Ze hausnarketa egin aldugun horrekin? Bueno, gerrak zer diren, hori da lehenbiziko gauza, nola garbitu zuten Nafarroa, fatxismoak zer egin zuen Nafarroan, bai herriberaldean, eta baita ere zoritxarrez mendialdean, montainaldean. Hori alde batetik, beste aldetik, ze importantzia du memoria berreskuratzea, nola bai jakin dezagun zer gertatu den eta posible den berriro gerta ez dadin. Gero, ze importantzia duten liburuak, ni editore bezala ikusten duzu ze garrantzia izan alduten liburuak bere momentuan eta bere lekuan argitaratzen baduzu. Nik uste dut publikatu genuen liburua historia honi buelta eman zitzaion, eta gero beste ondori bat konfidantza hartu behar dugu gure herrian. Nik uste dut Euskal Herria balore positibo asko ditugula, eta oso garbi ikusi da kasu honetan. Nola, azkenean mundu guztia aztertu egin du zer gertatu zen eta mundu guztia bakean geratu da. Bai auzoak, bai herriak, bai editoreak, bai Nafarroko instituzioak, oso esperientzia polita eta edarra izan da. Gogorra hori bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.